Kaixo lagunok, gaur ikusiko duzute printzesak, agenteak eta monstruoak antzerkia. Ni Laura naiz eta antzerki honetan maestroa eta kontalaria izango naiz. Ni Naia naiz eta antzerki honetan printzesa eta agente bat izango naiz. Ni Telma naiz eta antzerki honetan printzesa eta agente bat izango naiz. Ni Unai naiz eta antzerki honetan monstrua izango naiz. Antzerki honetan monstro bat izango naiz. Behin batean, printzesa bat bizi zen eta egun batean beste printzesa bat ezagutu zuen. Naia eta Telma deitzen ziren. Kaixo, ni Miamiko printzesa eta agente bat naiz. Kaixo, ni Errusiako printzesa eta agente bat naiz. Eta denbora pasa ondoren lagun minak egin ziren. Ninjak nahi zuten izan. Orduan, hasi zirenean ikasten ninjak izaten, Txinatik etorri zen maestro bat berari erakusteko. Egunon, maestro. Gaur zer ikasiko dugu? Gaur ikusiko duzute gauza etorri. Probatuko dut. Zuek segi horrela, nik joango naiz ikustera berbalbin badago monstro bat. Eta hilgerrira eraman zituzten. Hala, hemen utziko dizut. Tunbetan utziko ditugu. Orain lo egitera. Bai. Zer da soinu hori? Telma, zer? Soinu bat entzun dut, gozen maestroari esatea. Maestro! Maestro! Lehenengo, arauak inoiz esnatu zure maestrori. Bai. Baina entzun dut soinu bat. Nun? Hortikan. Ez da ezer gertatzen. Non daude printzesa? Ez dakit nola esan. Agian dago hemen, edo hemen, edo hemen. Maestro, hemen gaude! Non dago nire para? Lagundu! Maestro! Maestro! Lagundu, mesede! Maestro! Lagundu, hemen gaude! Hemen gaude! Maestro, Non zaudete? hemen gaude! Hemen gaude! Nire gara. Ezin da. Monstrua! Monstrua! Bueno, ez dakit baino, orain zuena. Eskerrik asko! Bueno, printzesak, ni banoa. Non dago maestroa? Non dago? Lagundu digu gure beldurrak pasatzea. Eskerrik asko, maestro.